Buenas tardes a todos. Arratsaldeon, euskaraz esan nahi nuen, baina azu zait. Beraz, eskerrik asko, esango dizuet hori aurretik banekin ere, eta horrela ere, eskerrak emango dizkiet, ni hemen egota posible egin duten pertsona guztiei. Ilusio handia egiten di, Sara Larrikaren ondoren hitz egitea ekonomian aditua garen ontzat bera da erreferentzia bat, erreferentzia enpleguari buruz hitz egiterakoa, beraz niretzat zaila da zerbait esatea, berak hitz egin ostean, bere mailan egongo den zerbait, tira erronka, ez da nola nahikoa beraz. Horretaz gainera, Mikel González, hemen dago ere gurekin, tira, ez gaude ohituta eta kontuan izan da ere hemen dugula, adibidez Anton Kostas, ez dakit nik zerbait interesgarririk entzungo duen gure hotik, baina tira, hemen dugu, ez da. Erreferentziazko leku batean gaude, Euskal Herrian, asko dakizue zuek enpleguari buruz, ez da? Beraz, hori guztia kontuan hartuta, zer esan dezaket, zentzua duena eta denbora galtze hutsa izango ez dena. Tira, goiz osoan zehar, aipatu da, digitala, ekonomia berdea, eskumen berriak, trantsizioa, non gauden. Pentsatzen dut edabideetan egunero irakurriko duzuela, badaudela, etorkizunean oparoak izango diren lanpostu batzuk, titulazio berriak, eta batzuk gainera oso ausartak dira, eta iruditzen zaitez direla akademiako kide, beraiek iragarpenak egiten dituzte eta esaten dute, hau eta hau egongo dela, eta nola egin dezakegu hori, nola iragarri ez badakigu. Ezinezkoa bada, imaginatu besterik ezin dugu egin, eta beti esaten dugu hori ekonomialariek, ezin dugu aurreikusi etorkizuneko 50.000 edo 50.000 ogibide egongo diren, beraz ez dut horri buruz hitz egingo, ez naiz aditua horretan, ni metodo kuantitatiboekin aritzen naiz, eta zenbakiak eta kontuak, eragiketak gustatzen zaizkit, beti lan egin izan dut metodo kuantitatiboekin. Eta azken aldian ikusi dut gu bagarela ingeniarien pixka bat antzekoak, ez da? Agian beraiek argiagoa dira, baina guk ere datuen zientziarekin lan egiten dugu. Guk egiten genuen, datuekin lan egiten genuelako, datu askorekin, eredu ekonometriko esaten genien, eta metodo kuantitatiboak egiten genituen, estatistika eta abar. Horretarako departamentoak ere bagenituen. Azken urte honetan aukera izan dut lan egiteko, lan merkatuan adituak diren irakasleekin, ez da nire gaia, ez naiz aditua horretan, baina nire gustatzen zait taldean lan egitea. Nire ekintzailean esan irakaslea bezala, gorro izan hemen egon da, eta nik esan bezala taldean lan egiten dut, eta gustatzen zait ekintzaileekin hitz egitea, eta adituak bilatu ditut, gaian urte asko daramatzatenak, eta helburua da proiektu batean lan egitea, aholkularitza etxe handi batek deitu zidan, ekonometria izena agertzen zelako proiektuaren zatiren batean, beraz jakin zuten guk bagenekiela ereduak egiten eta guk datuen zientzia ezagutzen genuela. Herrialde honetan arazo bat dugulako, eta zuzen ere komisarioak esan du. Hemen komunikazio falta handia dugu unibertsitatearen, enpresaren eta gobernuaren artean esango dute, bateko baino gehiago. Eta helburua hain zuzen ere izan beharko litzateke hori horrela ez izatea. Unibertsitatean, enpresa publikoan, pribatuan ere talentu handia dago. Eta agian ez ditugu beharrezkoak diren mekanismoak hori horrela ez den lekuetan zuzenketak egiteko. Jende oso ona dugu unibertsitatean, zientzian eta enplegu publikoetan. Eta arroioa guztia da esateko nik zuzen ere horri buruz hitz egingo dudala. Nik urte eta piku daramat lantzen ideia bat, eta jorratzen oraindik ideiarekin gabiltza, ez gara sartu datuetan oraindik. Eta gure helburua da ikustea ea nola hobetu edo egokitu ditzakegun enplegu zerbitzu publikoak datorren eszenario digital horretara.
Honi buruz hitz egingo du gaur, eta eskerrak eman nahi dizkiet lan eta enplegu sailari, ni aukeratu izanagatik, gu egiten ari garenaren berri emateko, iruditzen zaielako gauza ausarta dela, eta gaur, hain zuzen ere, esan dute, lanbide da zerbitzuaren izena, aldatu egin nahi dutela, berritu egin nahi dutela, enpresen eta pertsonen zerbitzura egon dadin. Hain zuzen ere, horrela beharko luke enplegu zerbitzu batek, eta pentsatuko duzu eta zer esango dit horretarako dela? Pertsonen eta enpresen zerbitzura egoteko, digitala izatea? Ba bai, hain zuzen ere, bai, ez esaten dizuet. Eta ni beti esaten dut, adimen artifiziala ez dela existitzen, bada ordenagailu bat, gu programatzen duguna, eredu batzuekin, eta eredu horien arabera esango dute guk esan diguna, eta horren atzean dagoena matematika da. Gauza erraza. Eta gure ekonomiako ikasleek ere eredu horiek egin ditzakete. Ez da zertan ingenieritza ikasi behar programatu egiten da, eta horrek emaitza batzuk ematen ditu. Baina ez dago gizaki baino gizaki baino argiagoa den ordenagailurik, edo gehiago dakienik gertatzen dena da, inteligentzia artifizialarekin lagundu dezakegula erabakiak hartzen. Lagundu dezakegu agian hemen norbaiten buruan egon daiteken ideiaren bat hartzen, eta teknologiari esker egin dezakeguna da ezagutza guztia, ez bakarrarena, baizik eta guztiena sistematizatu. Baina ordenagailua berez sinetxi tuntuna da eta ez daki ezer, guk esan behar diogu zer egin behar dugun. Eta hori da erronka, eta horri buruz hitz egingo dizuet. Zerbitzu publikoen digitalizazioaz. Piko para hablar. Duela urte eta piko deitu zidatenean, enekien gehiagi gai honen inguruan, ekonomista naizen aldetik enplegu gaiak interesatzen zaizkit, baina nuen profil estatistiko bat, ez nuen la merkatuen inguruan egin, beraz ikertzailean naizen aldetik, ekin genion aztertzeari. Eta horregatik esaten dut oso garrantzitsua dela, ikerketa enpresarekin elkartzea eta aholkularitzarekin. Gero esango dut zergatik. Guk asko sakontzen dugu gauzetan eta buelta asko ematen dizkiogu gauzei. Eta enpresek modu jakin batean sistematizatzen dute. Zer egin behar du enplegu zerbitzu publiko batek? Ara, ona etortzea kontatzea zer den, enplegu zerbitzu publiko bat oso ambiziosoa izango litzateke, baina gogorarazi zer egin beharko genukeen zerbitzu publiko horretan. Lehenik eta behin eskaintza eta eskaria egokitu beharko genuke, gero ikusiko genuke, erori garela sistema batean nik badakite hemen zerbitzu publikoetako jende asko zaudetela, eta gogo eta egineko zenuketela egin beharko horren inguruan, bakoitzak egiten dugu egunero egin behar duguna. Ikusten dugu langabe bat, lana bilatu behar digun, sistema bilatu behar dugun, baina gustatuko litzaiguke eskaintza eta eskariak kuadratzea. Eta hori orain errazagoa da, ze orain big data dugu, datu asko ditugu, eta horrek lagundu egiten digu, horrek ez du esan nahi hori erraz egin daitekenik, horrek pertsona batek egin dezake, baina horretan lagun diezaguke. Eta hori egin daiteke digitalizazioaren bidez. Informazioa behar dugu, hasteko. Gero eta informazio gehiago laguntza, enplegu eskatzaileentzat, eta ministroak esan duen bezala, prestakuntza behar dugu bizitza osorako eta bir orientazioa gaur goizean esan duen ere bara. Espainiako aurrekontu handiena horri eskineko zaio, bir orientazioa egiteari eta etengabeko prestakuntzari. Baina zer nolako etengabeko prestakuntza, zein egin nahi dugu, hori guztia zerbitzuak egin behar du, enplegu zerbitzuak. Beraz niri uste dut gertatzen zaiena, gehienetan da unibertsitatei gertatzen zaiena, astiro goazela. Azpiegitura eta lan egiteko modu jakin batzuk ditugu gure erritmoan goaz. Eskaintza publiko bat egin behar dugu, enplegu arloan, gauza asko egin behar dugu, gauzak aldatzeko, baina barruan daudenei seguruenez azkarrago joata gustatuko litzaideke, baina ezin dute. Nola egin dezakegu hori, eta erronka hau da, hain zuzen ere, e-government delakoa.
gobernazio digitala. Hori erronka bada administrazio publiko guztientzat. Niri gustatuko litzaidake datozen 3 urteetan Espainian benetan administrazio publikoa aldatzea Europar funts hoiekin guztiekin. Erronka komplikatua da, 2 urte besterik ez, 2 urte behar ditugulako hori egiteko. Eta oso zaila da 2 urtetan biltzea egin beharreko guztia gobernantza digitala aldatzeko zerbitzu horietan. Baina zergatik egin behar dugu? LinkedIn dagoelako, eta LinkedIn baldin badago, eta InfoJobs baldin badago, eta zerbitzu pribatuak badaude enplegu arloan, eta Google badago, eta zerbitzu hori guztiak zergatik guk ezin dugu hori egin, galdera asko daude. Hasteko lehen dirua ez genuelako, baina orain dirua badugu. Eta gu ekintzailetzen ari garenok galdetzen dugu zer behar duzu enpresa bat muntatzeko, ideia bat badago, zerbitzua digitalizatzea. Bigarrenez, inbertsoreak behar ditut, iritsi da next generation orain da unea, eta hirugarrenez asko zailagoa behar dugu ekipoa, taldea, eta hor jende asko beharko dugu prestatuta hau egiteko ondo eta bizkor gainera, ze ez da erraza izango ondo eta bizkor egitea. Ezin ditugu funtsak ere modu hutsal batean gastatu. Hau da, dirua guztia aprobetxatu behar dugu ondo egiteko, eta ondo egiteko kooperazioa behar dugu hainbat enplegu zerbitzuen artean. Eta hor dator ekintza hori. Hau, nonbait egiten baldin bada, Andaluzian egiten baldin bada, hor Galizian eta Sepe lanean ari baldin bada, orduan denon artean hitz egin beharko dugu bizkorrago ibiltzeko eta gure lanak ez errepikatzeko datuak. Zuek sartzen mazarete enplegu zerbitzuan, ez dut kritikatuko ze gu hemen gaude, baina Sepe kritikatuko dut kanpokoa delako. Zertako sartuko gara gonbidatzaileekin. Beraz zu, enplegu zerbitzu publiko batean sartzen baldin bazera, eskatzaile eta eskaintzaile gisa pixka bat zaharkituta gaude. Enplegu zerbitzua konparatzen badugu LinkedInekin ez da lintze bat izan behar aldeak ikusteko. Gu lanean ari gara eta berriro esango dut, eta horretan bai dira aditoak e-governance eta digitalizazio aholkularitzak ze digitalizazioan ari bai dira lanean, adibidez osasunean. Eta hainbat sistema aplikatu ditezke ogasun publikoan erabili direnak, asko aurreratuak bai daude, edo osasun zerbitzuetan. Beraz, arantz joan nahi dugu eta informazioa sistematizatu nahi dugu, ez da erraza. Esaten ari naizen hau guztia, ezin dut esan egia borobiletan hola dagoen proiektua ze konfidentzialtasuna sinatua baitut, ezin dut ereduaren berri eman, baina ze egitura dugun esan dezaket. Zer egin behar dugu? Zeren beharra dugu? Nola ari gara lanean? Gu lanbidetan eta ezagutzen ari gara lanean, eta unibertsitate ospetsutan esaten dugu. Ekonomian graduatua, ingenieritzan graduatua, eta bar. Horrek esan nahi du, aldatu egin behar ditugula gradu horiek? Ez. Baina seguruenez, ondoren datozen kompetentziak aldatu behar ditut. Zer jakin behar du ekonomian graduatu batek, edo biologian graduatu batek guk ematen ez dioguna? Edo zer jakin behar du beste pertsona batek, adibidez ni bezala duela 20 urte graduatu ginenak eta ez genekienak zertzen datuen zientzia. Berbada, datuen zientzia erakutsi behar diogu, ze ekonomia badakigu. Karreran ikasi genuen lan ekonomia. Beraz, erronka honetatik pasatu behar dugu, ezagutzeatik pertsonetara eta kompetentzietara. Hau da, pertsona horiek eta kompetentzia horietan pertsonak lanak egiten ditugu, eta lan horiek dira definitu beharrekoak, eta ezin ditugu lanpostuak definitu, adibidez, orga eramaileak. Badaki hori egiten pertsona horrek, baina zer gehiago daki egiten pertsona horrek. Pertsona horrek dakienarekin eta bestaletik eskatzen duen horrekin, lanpostu bat bilatzen duenak, lortu egin behar dugu hori ezkontzea. Hori algoritmo baten bitartez egiten da. Errazena algoritmoa egitea da. Ni kontatzen naizen, rollo honetaz errazena algoritmoa egitea da. Okerrena da kompetentziak zehaztea. Zailena da nola sartu daitekeen sistema. Okerrena da inprimaki erraz bat egitea eskatzailearentzat eta eskaintzailearentzat. Hau da, datu ingenieri bizkor batzuekin erraz konpon dezakegu.
Nola horrekatu hori guztia? Bueno, enaiz horreta sartuko, baina zuek badakizue, soft skillak zer dien, hard skillak zer dien, eta gu diseinatzen ari gara, benetan, pertsona horrek dakiena egiten hasi, eta ze skill ezagutzen ditun. Zer eskatzen du lanpostu horrek, egin dezakeen lanpostu horrek, imaginatu, ni izan naiteke oso piano jole ona, eta hizkuntzak gustatu. Horrek zer esan nahi du? Nik hainbat hizkuntza ez egiten ditu dela ondo, eta oso kontzentratuta nagoela nire lanean. Behar bada, prestakuntza pixka batekin, lan egin entzake silkenen hor aurrean harreragile gisa, zergatik ez da horren zaila. Prestatu besterik ez dago. Nik baditu kompetentzia jatorrezko batzuk, beste prestakuntza batetik datozenak, hau da, artearen historia esate baterako. Beraz, ez dugu zertan elkartu, orain egiten dugun bezala, behar dira ekonomilariak este baterako. Bai, tira, bai, baina behar bada, behar dugu pertsona bat, zerbaiten arloa zuzenduko duena, eta horretarako ez ditugu bakarrik enpresa ikasketetako lizentziatuak edo graduatuak, behar bada politiketako norbaitek egin dezake, edo historiako norbaitek egin dezake, laneratzea hain handia ez duena, edo lanbide heziketa bat ikasi duena. Horrekin guztiarekin katalogo batekin barko genuke. Nik ezakit hemen nola egiten duzuen, ni pixka bat aztertu du nola egiten den Galizian, eta batzuetan sobre la marcha egiten dugu. Hau da, hau egiten dugu, gure ikastaro hori, baina plangintza egin behar dugu. Ze prestakuntza ekintza behar ditugu horretarako, jakin behar dugu ze eskatzen da apustu horretan, eta egiazko denboran. Hori oso garrantzitsua da. Big data eta datu handiekin lan egiteko moduak laguntzen digu denbora errealean lan egiten. Lehen hori egiten genuen, baina estatistikekin eta lan egiteko modu tradizionalekin itxaron egin behar genuen datuak argitaratu arte. Orain momentuan zurgatu ditzakegu, sistema programatu eta sistemak automatikoki atera ditzala. Nola egiten zen hori? Enadik sartuko zau teknikoa da. Hau, la merkatuaren profilatu estatistikoa zen, datu ekonometrikoak egiten ziren, eta la merkatuaren teoria ekonometrikoekin. Baina, zein zen erronka? Erronka da guk pixka datuen historikoarekin egiten genuela, eta lehen irakasleak esan duen bezala, historiko oinarrezkoak aztertuz. Hori aztertuka bez ginen urrengo urratxera pasatzen, baina urrengo urratxa dugu. Urrengo urratxan nik hartu ditzaket orain sistemaren barruan dauden datuak eta aurrera egin horietan. Baina berriro esango dut, datuak behar ditugu. Eta arazoa da, hau 2 urtean egin behar dugula. Nola sartu datuak, nola elkartu datuak eta nola atera sistema. Ni pertsonalki kezkatzen hauena da, ze bizkortasunarekin egin behar dugun prozesu hau guztia. Kezkatzen hau, espero duka izango garela eta orain ikusiko dugu nola. Nola egiten dugu hori? Hori lehen komentatu dizuet, alde batetik ditugu enplegu eskatzaileak bere hard eskillekin, gero ditugu eskaintzaileak soft eskillearekin bere kompetentziekin, egiten dugu algoritmo bat, biak elkartzeko, eta azkenean, eta hau argi utzi nahi dut, laguntza bat sortu erabaki hartzeko. Azkenean zer dugu? Dashboard antzeko bat dugu. Enpresan egiten dutenak eta kontabilitatean badakite kontabilitatea eskuz egiten genuen, orain ez, dena oso politateratzen dugu, eta orain jendeak gauza askoz politago ikusten dugu, ze oso zaila da zenbakiak ikustea. Edo kontularia zara, edo gasun ikuskaria, edo zureak egin du. Baina Power BI batean ateratzen duzu, enpresa guztia gai da kontabilitatea ikusteko, horixe lortu behar dugu. Enpresa guztia, pertsona guztiek, enplegu zerbitzuak erabiltzen dituztenak, eskaintzaileak izan, edo zerbitzuak berak ikusi behar du hori modu argiagoan. Eta nola egiten da hori guztia? Aholkularitzan lan egin baduzue, seguru badakizuela, erabilera kasuak dira. Bari dira eskaera datuak, batzuk ekintza formatiboak egiteko, prestakuntza ekintzak egiteko, eta pertsona profil bakoitzari egokitu egiten zaio egokitzapen maila bat, dena delako prestakuntzan. Zuk adibidez 20% bat duzu eskiletan harrera gile izateko hotel batean, baina horretarako behar duzu 3 ikastaro horietan prestatu. 3 ikastaro horietan prestatzen bazera, azkenean
postu honetako enplegagarritasuna hori izango litzateke, eta hori probabilitate bada. Eta azkenean erabiltzen ari gara matematika jendea informatzeko ekintza prestakuntzak batek ze arrakasta izan dezaken. Denbora errean erabilita datuak orduan ekintza horiek egituratu ditzakegu eta programatu. Eta ebaluatu ere bai merkatuan. Nola egiten dugu hori? Helburua da identifikatzea ze behar dauden denboran errealetan. Behar horiek egokitu eta informazio ona izan jakiteko lan merkatuak zer behar duen. Ze bestela, egia da, pertsona asko daudela enplegu zerbitzuan 40-50 urte darmate lanean eta badakiten nola egin. Hau da, zu, esate baterako, hotel batera bazoaz eta teti sartzean, harreragileak badaki, nolakoak diren bere bezeroak, baina mundu guztia jakin behar du, ez 30 urte lanean daramanak han bakarrik. Ebaluatu eta birdisinatu egiten da, bukatzen ari naiz, eta beste gauza bat betidanik egin duguna. Hau, ekarri dut, ze hemendikan ekonomilari bateko ongo da, hau nire data science-eko match learning deitzen dio. Deitzen diote ekonomia eskolan hori azaltzen dugu, beraz azkenean erabiltzen dugu terminologia bat eta eredu batzuk jadanik bazeudenak eta egiten zirenak, baina guk egiten ez genuena. Nora joan nahiko genuke? Hau da honet. Estatu Batuetakoa. Hau, Estatu Batuak dira, noski. Urtea mordoa daramate egiten, beraz guk ikasi behar dugu ondo egiten dutenengandik. Nola egiten dute? Hau da zerbitzu bat. Nola eskaintzen da informazioa? Informazioa berbera da, baina hemen galdetzen dizute. Ze bilatu karrerak industrian arabera. Esan zer gustatzen zaizun egitea. Zu sartzen duzu zer egitea gustatzen zaizun, eta sistemak esaten dizu non egon zaitezken zoriontsu lanean. Gero ebaluatu behar da, ea jendea zoriontsu den, ala ez lanean. Ze lanpostuan ikusi behar da, zoriontsuak garen edo ez. Hau izango litzateke horrengo zatia, ez gara ezer asmatzen. Ari, kurbila asmatua dago. Galdetzen denean zer dakizun egiten, gure enplegu zerbitzuetan ez ditugu olako gauza galdetzen, beste gauza batzuk galdetzen ditugu, relevantea dienak ere bai. Ea mugitu nahi duzun edo ez, ea familia duzun edo ez, baina ez dakigu ezer pertsonai buruz, zaila da jakitea. Hau da, enplegu zerbitzuetan sartzen direnen artean, jolasak egin ditzakegu kompetentziak sartzeko, neurtzeko, baina pertsona bat ezin da egon isa bat egiten inprimaki batean ze hori ezinezkoa zen lehen, orain bai. Orain egin daiteke modu teknologikoa batean bizkorrago eta aurrera egin. Behin informazioa eukita enplegu eskatzaileetan, enplegu bilatzen dute jendeen aldetik, hor gero sailkatu egiten dugu ze tareak zelan egiten dituzten ogibide guztiak zena eta zenoi kodigo guztiekin. Amerikarrak dira, gure merkatura egokitu beharko genuke. Baina hor daude, existitzen dira ataza edo lan horiek. Esan dut, ez naizela sartuko gure hemengo sistemarekin, ze ez dut gonbidatzaileekin sartu nahi, politikarekin pixka sartu naiz. Batzuetan gehiagitz egiten dut. Baina nola egiten dute? Hau berria da sepen, hau da, hau birtute bada, hau berria da, hau joan den urtekoa da. Eta gainera algoritmo bat du sailkapenerako. Orain prestakuntza beharrak PDF batean zeudenak, baina informazioa badugu. Enplegu zerbitzu publikoetan jende elkarrizketatzen dugu jakiteko ze behar dauden lan merkatuan. Eta badira proiektuak Infojobsen nolabaiteko bilaketa egiten dutena jakiteko ze behar den. Baina dena okerrena da PDF baten sartzen dugula, eta horrez dugu irakurtzen, ez dugu denborarik PDF-ak irakurtzeko. Eta zerbitzuetan ezin dugu egon itxaron, 25. orrialdean irakurri behar dut, ze uste dut hor badagoela zuk esaten zenuena. Hori hobeto egin da, baina berriz ere jarri dugu puntu honekin, 4-4-2-1, hotel harreragilea. Honen artean, eta honen artean pentsa zer dagoen, mundu oso bada. Ni estatistikalaria naiz eta Galiziako estatistika kontseiluan nagoenez, konturatzen naiz estatistika alde batetira utzi eta pertsonak zer behar duten jakin behar dugula. Pertsonek ezak zer dan 4.4-2-2 hotel harreragilea. Beste merito batzuk berritugu. Badaketen nahi dutela hotel batean lan egin eta hotel batean hainbat lan daude. Hotel handia daude, txikiak, batzuetan gozoria jartzen ikasi behar da, ze beste batzuetan zuzendari gerenteak nahi dituzte. Beraz,
Mundua ulertzeko mota honetatik beste mota batera pasatu behar dugu. Askoz ere arinagoa kanpoko munduarentzat eta amaitzen ari naiz jakina honi elkartzen badiogu hauek. Hau dala, harreragile eskaintza sartzen duena, nola jakingo dut nik hau dena. Harreman egokia etortzen diren bisitariekin gustora egon daitezen. Baina horrek badu bere hitza, harremana ez dago zertan horri bat idatzi. Nik idazten badut kompetentzia hori eta hemen jartzen badut eta sistema sartzen badut, momentuan sistemak esango dit. Gustatzen zaizu bestearekin harremanetan egotea, badago harreragile postua. Inoiz pentsatu duzu hori izan zaitezkela, ze langabezian daramazu haien urte asko, eta ez duzu planteatu zure urteekin, harreragilea izan zaitezkela. Seguruenez, 50 urte adin egokia da, ze askoz ere atseginagoa zara, egoten dakizu, jendearekin egoten dakizu, eta ez dituzu eskil teknologiko asko eki behar. Datu base bat manejatzea, baina hori ez da oso komplikatua. Eta hau adibide bat da. Telefonikan egiten dena, edo enpresa handientzat, hau Power BI bat da. Hau da, Excel oso simple bada egiteko. Baina ez gara erabiltzen ari gure zerbitzuetan, hau da, ez gara visualizatzen ari gure datuak ez zerbitzuan, ez beste arlo askotan. Tresna hauek erabiltzen ari dira enpresa handiak, telefonikak eta enpresa handi hauek, baina guk ere enpresa handi bat gara. Nik enpresa publiko batean lan egiten dut. Eta gobernu bat azken batean enpresa handi bada, administrazio publiko handi bat, baliabide asko dituena, potentzialtasun handia, eta gainera aukera dute funtsak lortzeko beste leku batzuetatik. Nola egin guztia, eta ja honekin bukatzen dut. Analitika aurreratu erabili behar da pertsonen zerbitzura, eta mezu batekin bukatu nahi dut. Hori egiteko elkarrekin lan egin behar dugu. Administrazioak, ikerketa, bai enpresan, bai unibertsitatean, eta ETEak. Hau da, startup asko daude, enpresa txiki asko daude, denak elkartuta, eman dezakete asko zere zerbitzu hobea. Bestela ez gara gai izango Europar funts hori guztiak gastatzeko, deialdi handiak eginez milioika eta milioika euro gastatuz, eta oso zaila da lehiatzea horrela, enpresa txikientzat. Beraz, partzueruen bitartez, bide publikoetatik, hau izango litzateke asmoa. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik, eta esaldi batekin amaituko dut. Hau da, ez nuen zerbitzu publikoen kontra egin nahi, ez da lan egiten duten pertsonen kontra. Nik uste dute enplegu zerbitzuetan ondo egiten balin bada, LinkedIn edo InfoJobs batekuiko dugu eta langileen hirukoitza izango dugu. Ze askoz ere langileen gehiago beharko ditugu zerbitzu hobea emateko. Beraz, enplegu mailan nik uste dut hobera egingo dugula, ez bakarrik pertsonen mesedetan, kanpoan daudenak, baizik eta zerbitzuen barruan. Eskerrik asko. Gracias.